Zer dira eskubide historikoak? Nafarroa erresuma independente bat izan zen, ezta? Eta independentzia hori alde batetik 1512-1521 konkistaren ondoren galtzen da, baina erresuma eta erakundeak batez ere behin konkistatu ondoren eta gaztelara txikitu ondoren, baina Nafarroko erresuma erabat galduko da 1839ko urriaren 25ko legearen ondoren, ez? Orduan, hitz egiten dugu, behintzat egungo hizkerarekin, eskubide historikoen inguruan. Zergatik, lege horren ondoren, gelditu baitziren eskubide historiko gutxi batzuk, dagoeneko Espainiako erregimen politikoaren barruan. Beraz, Nafarroako erresuma eta haien erakunde gehienak desagertu bat ziren ere, erakunde gutxi batzuk mantenduko dira, ez? Hori, 19. mendetik gaur egun arte. Zergatik, eta 1978ko Espainiako konstituzioak lehendabizikoz Nafarroko eskubide historikoak arautzen ditu edo babesten ditu. Errespetatzen duen lehenengo konstituzioa da, berez hola aipatzen dituelako, ez? Hori lehen xedapen gehigarrian agertzen da, lehen lerrokadan, eta hain zuzen ere, indarra ematen dio konstituzioak eskubide historikoei. Konstituzioak dio olako zerbait, konstituzioak foru lurraldeen eskubide historikoak babestu eta errespetatzen ditu, foru araubide horren eguneratze orokorra, hala badagokio, konstituzioaren eta autonomi estatutuen esparruan egingo da. Eta hain zuzen ere, hori zergatik egiten da, 1839ko foruak berresteko lege hori Nafarroarentzat indarrean dagoela defendatzen duelako, ez? Eta horrek ahalbideratzen du, azken batean, foru horiek mantentzea, alegia eskubide historiko horiek mantentzea, ez? Guzti honekin, hain zuzen ere, eskubide historikoei indarra ematen zaizkie egungo marko legalean, ezta? Eta azken batean, garai batean, Baionako konstituzioak egin zuen bezala 1808an 154. artikuluarekin, alegia Euskal foruak, Nafarroa, Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako provintzien foru partikularrak mantenduko zirela beti ere konstituzioaren kontra egiten ez bazuten, 1839ko legearekin antzeko gauza bat gertatu zen, ezta? Nun, gure foruak mantenduko ziren beti ere konstituzioari, edo konstituzioaren kontra egiten ez badute, ez? Horrek suposatzen duena da oso foralitate txikia gelditzen zaigula, ez dauka zerikusirik garai bateko subiranotasuna,rekin, Nafarroa erresuma zenegan, baina, esan bezala, foru gutxi batzuk mantentzen dira, ez? Hoiek 1851ko abuztuaren 16ko legean identifikatu egingo dira, batez ere foralitate fiskala izango da, alde batetik, baita udalerrien foralitatea, komunalak, eta ezer gutxi batzuk, baina eskubide historiko guzti hauetan garrantzitsuena, zalantzarik gabe, hitzarmen ekonomikoa izango da. Hitzarmen ekonomikoa gure eskubide historiko garrantzitsuena izango da, eta konstituzioaren ondoren, 18ko konstituzioaren ondoren, Nafarroako foru eraentza berrezarri eta hobetzeari buruzko legea, LORAFNA ezaguna edo foruaren hobekuntza bezala ezaguna den hori, eskubide historiko horietan oinarrituta, egungo eskuduntza guztiak jasoko ditu, ez? Eta eguneratuko ditu. Eta horrekin, eskubide historikoak nolabait esateko, indarrean ezarriko dira egungo estatutuaren bitartez, LORAFNAren bitartez.
Hala ere, eskubide historiko hauek eguneratzeko, Nafarroa erabakitzeko sujeto politiko gisa aitortuko bagenu, askozaz errezagoa izango litzateke eskubide historiko hauek aurrera eramatea.